Zorionak zuri, zorionak beti. Eskerrik asko, tia! Ui, zizak ba! Ideak zain beste gustatzen zaizunez, eta ja, 50 urte dituzunez. Baina zer uste dezue, aita Matusalen dela edo? Ez hartu horrela gizona. Pentsatu dugu agian zerbait lasai egiteko momentua iritsi dela. Aukera handia dago katalogoan, begiratu pixka eta seguru zerbait interesgarria aurkituko dezula. Ba ez, gorputzak, oainikan ez dit horrelakorik eskatzen. Bai zera, eta orain kontatuko diguzu betikoa. Aztetan, herriboteraino botatzen zenuela pelota. Eta oain ere botako nuke. Hain zahar ikusten naute. Bidaietan ahalegin handiak egin ditut. Gaztetan indartsua nintzen. Eta pilotari garaian beti sasoian. Partidu piloa jogatu duen Mikael Bringazek azken egun hauetan, 4-5 egunetan edo 5-6 egunetan. Hala ere ikusten da fisikoki Etxeberriaina badagoela gaur ere. Bai, fisikoki oso ondo dago prestatuta. Ni uste dut gure selekziotik garbi dago bera dela, eta ni uste dut txapelketa guztiko preparatuena bera dela, askogatik gainera. Erronka berri bat aurkitu behar dut erakusteko oraindik sasoian nagola. Zer, gaur ere mendira? Bai, eskerizo daukagu adarra mendira. Eta zu zer, entrenatzera? Bai, partido gogorra daukate gaundean. Gogorra, zer dezu, Himalaiaren aurka ala? Himalaya? Badakizu, hay que entrenar para Himalaya. Aunque no se vaya. Ez dakit, Himalaya hori ezker ala eskuin izango den, baina egun batean irabaziko diot. Eskerrik asko, familia, badakit nora joango naizen. Egun batzuk lehenago albiste oso onak ez zetozen arren, bidaiari ekin nion. Turismo pixkat egin ondoren, Deliko zarata, kutsadura eta berotik ihes egin nuen. Kulutik abiatu behar nintzen bizikletaz. Baina aurretik, bizikletaren maleta bidali behar nuen bidaiaren bukaerara. Posta bulegoan traba asko jarri zizkidaten, eta bidalketarako zorro bat behar nuela esan zidaten. Jostun batengana joan nintzen, eta lan bikaina egin zuen. Banengoen prest ibilbidea hasteko. Manu tenploan errito berezia aurkitu nuen. Manalitik ateratzeko zaparrada bota zuen. Ume hauen goretesa ikusita nahiko pijo sentitu nintzen. Lehenbiziko portua zain neukan. Mendatea saiesteko tunela eraikitzen ari dira. Mezu bitxiak hasieratik, eta militarrak, bozinak eta hartzaiak bide osoan.
Azken hauek ilar goxoak bazkaltzera gonbidatu ninduten. Matra paneer. Indar nahikoa eman zidaten lehenbiziko mendatia ilotzeko. Butaneko langileak errepidea konpontzen dute. Familia osoak, umeak eta guzti. Beste batzuk poz-pozik azaloreak biltzen. Txirrindulari honen jatorria argi eta garbitzeon. Himalaian mendi altuak, bailara ederrak, baina badago beste aurpegi bat. Zabortegi bihurtzen ari gara. Plastikoekin arazo handia dago. Erlijio gurturako ere erabiliak dira. Eta hainbat tokitan ez dira ongi etorriak. Kilon pasata urrengo egunetan ez dut herririk aurkituko. Txabola batzuetan ostatua badago. Eta kanpatzeko toki atseginak aurkitu daitezke. Baralatxako igoeran, tarte batzuetan errekak zeharkatu behar dira. Eta laku zoragarriak daude. Paisaia lehorra da, baino erreketan urak indarra badu. Janaria beti mina izaten da. Iluntzean emakumeak biltzen dira puntu egiteko. Hello. Banoa 5.000 metrotik gora ilotzera. Gatalups Himalaiako alpedie dela esaten da. 21 bihurgune itxi gainditu behar dira goraino iristeko. Dena asfaltatzen, nizan naiz lehenbizikoa pasatzen. Eta urpilak dazkat, txapapotez beteta. Tanglan la, hori da bihar hilo behar dudan mendatia. Hau bai dala benetako Manalile Highway. Zabala, asfaltoa berria da, eta lasaia, ingurua zoragarria. Eta banoa txokar lakora, inguruan omen dago belarrona kanpatzeko, eta hori da nire gaurko helmua. Jure!
lera iritsi baino lehen, azken portua pasatu behar dut. Tanganla hilotzen ari naiz eta oso ondo. Eta gainera isiltasun handia dakat momentu honetan. Ez dago ez kotxerik, ez motorrik, ez kamioirik, ez ezer. Era arnasa, entzuten dut. Pixkat, ja, 1000 metrotan nagoia. Eta nabaritzen da, oxigeno gutxigo dagoela. Berez, fizikoki oso ondo nago, ez dakat inongo arazorik. Baina bai, kosta egiten dela oxigeno bilatzea. Venga, mano agora. Batzuetan errepidea hautsita zegon, eta kamioien keak ez ziren oso atseginak. Baina gora iritsita, pake izugarria aurkitu nuen. Ibilbidetik desbideratu nintzen, Emis monastegia bisitatzeko. Eta Emisetik Tixi monastegira hurbildu nintzen. Ladakeko irudi tipikoa dena. Azkenian lera iritsi nintzen, eta otoiz egin nuen Kardunlain jotzeko. Munduko porturik altuena omen da. Goizeko 6ak eta lehen nago, Ladakeko hiriburua. Ez dago inor kaletik, behiak kenduta. Eta, noa gora, ja dena ondo atatzen den, kriston gogoa daukat, kriston gogoa. Egun duzi izango da gorkua. Baina noa, venga, aurrera. Bertara iristeko baimen bat lortu behar da. Eta ezin da bakarrik joan. Japoniar batekin joango nintzela esaten zuen baimenak. Eta polizia kontrola pasatu nuen. Alegin oso handia eginda, azkenean lortu nuen! Himalaya, Nerantxonstigina. Jo! Jaun Andreok, pilotazaleok, Kardunla trinketean partidaren azken 15 iritsi gara. Eta ados markagailuan. Himalaya eta Bringas, 29 berdin. Botea, Mikelen eskuetan.
pilotari, soineko tantxuri-xuri, gerriko zurdintagori euskaldunen ezaugarri, benetako kirolari, zuzaitugu pilotari. Ezkerreta eskubiak, sendoak eta garbiak, begia berritzargiak ta nolako hankabiak, bizkorrago bezerbiak, ezkerreta eskubiak. Atzean eta aurean, beti arrastan lurrean, uste gabe bazterean